Zorionez, Arabako erakunde eta enpresa asko ere euskararako jausia egiten ari dira. Eta hastapenetan badira ere, euskara Araban gero eta aho gehiago, gero eta espazio handiagoa betetzen ari da, eta gainera gero eta entitate gehiagoren komunikazio tresna bilakatzen ari da. Euskara balio erantsi gisa ikusten duten arabarrak gero eta gehiago dira azken urte hauetako bilakaerak erakusten duen bezalaxe. Eta horren lekuko da Lazarraga sarien epaimahaiarentzat gero eta zailagoa dela sarituak aukeratzea. Eskerrik asko esatea, ez genuen espero, egia esan da guretzat ustekabea izan da. Eta, bueno, esatea hau ez dela, bueno, gure bizitzaren parte bat dela, hau euskaraz, aritzen gara normalean, eta orduan, gu nahi duguna da hara etortzen dan jendea bere etxean sentitzea. Eta, gogoraraztea Araban gaudela, Arabar Errioxan gaudela, hori Euskal Herriko zati bat dela, eta, ez direla, euskaraz egiten duzue? Ba, bai, euskaldunak, bai gara. Gure ahalegina da, gaur eguna disfrutatzea, jarraitzea hasitako bidearekin, bihar bertan, beste urratsak eman beharko ditugu, ondiokan ibilbidea luzea delako, baina egindako ibilbidea baliatuz, seguro jarraitzen dugula aurrera eta lortuko dugula gure helburua. Eskerrik asko guztiei. Guretzako ohorea da horrelako sari bat jasotzea, ez? Gure sentsazioa da euskararen bidean hasi berria garela. Orduan hasi orduko, sari bat jasotzea, eskertzekoa da benetan. Honekin ez dugu motivazioa galduko eta are eta indartsuago jarraituko dugu lanean. Ta, euskara sustatzeko lan horretan ere, errekadutxo bat utzi nahiko nizuke Itziar. Eta, Arabako aldundian, informatika sailean eta beste sail batzuetan ateratzen den enplegu horietan euskara baloratzeko. Euskara baloratzeko ze behar badagola oreka bakarrik ez, konpetentzia ere bideratuko dugu, euskara garrantzitsu sentitzen eta euskeran ahalegin bat egiten. Ni zure hitzak dut. Eskerrik asko. Posible dala mundura zabaltzea, zabalik egotea eta era berean gura den euskera mantendu eta hedatzea. Eta bigarrena, euskera gero eta garrantzitsuagoa dala, ez bakarrik, guretzat, baizik eta enpresa barruan talento edo jende gazte ona erakartzeko, ez. Gauza perspektiba ezberdina, baina erakusten da euskera benetan, garrantzitsua dela Euskal Herriko enpresentzat. Zorionak, Lazarraga sarien edizio honetan parte hartu duten hautagaitza guztiei eta bereziki finalera iritsi direnei. Azpimarratu nahi dut, hemen zaudeten guztiok, Arabako enpresaren eta merkataritzaren ordezkariok, trakzio zeregin inportantea betetzen duzue hizkuntza normalizazioaren alde. Eta nola ez, eskerrak eman nahi dizkizuet euskaraz bizitzea hautatu duzuen arabar guztioi ere laguntzen ari zaretelako gizarte elebidun bat osatzen. Hori denontzat da aberasgarria. Eskerrik asko.